Ta zu ze, ikasten naizea, lanen? Ta ze inporta zaizu zuri? Dios, ez dut bate ligatzen. Zati ez oten naiz, euskitze bezain sexia. Lasai lagun, orain lor dezakezu nire ukitu magikoari esker. Eta ez, naiz euskeraz ni bezain ondo hitz egiteazari, hori ezinezkoa baita. Baina hemen da Just for Euskitze. Tinte perfektua hilea nirea bezain zuri usteko eta Euskal George Clooney berria izateko, alegia ni neu. Produktu iraultzailea, ardi latxaren esneaz egina, Idiazabalgo gazta bezalaxe. Horri esker, mami zuriaren kolore ezin erakargarriagoa lortuko duzu. Funtzionatuko aldu? Hau da, txerrikeria. Dios. Emaitza ikusgarriak oso denbora laburrean, kontrako eztarriak irauten duen bitartean. Euskadiko gizon heldu sexienek probatu dute dagoeneko, emaitza bermatua. Eskazazu Just for Euskitze eta arodun belarritako bat jasoko duzu opari. Zure sexipak osoa izan dezazun, zuk ere izan dezakezu nire antza edukitzeko zorte ona. Preparatu neskak, joangoan korrikatorreko zaten egana. Ez flipatu, tio. Benetako hemen edukita zertarako nahi dugu imitazio tristea. Aio, lagun, eta eskarra honitz Just for Euskitze erosteagatik. Bueno, neskak, zartara konbidatuko zaituztet gizajonek eman didan dirutzarekin.